Doinua da nukotu. Doinua, badago kantan doinu ezberdina daude. Badago momentu bat, dela. Besteak markatuko dute, hasiko dira lehenengo, eserita daudenak, ezta? Da! Berriro, bo, sei, zazpita. Bestea. Osatuko ditugu bitalde. Ados, erdia eserita, eta beste erdia zutik. Bai? Venga, eserita. Lau pausa aurrera, eta lau atzera. Tada, Nafarroa oinez, lau, zera, bost, zei, zazpi, zortzi, edo bikotea. Bost, sei, zazpi, zortzi,